Orain, Irati Filmak piztu duen arreta eta unibertso honi eman dion bultzada probestuz, edizio berri hau argitaratzea erabaki dugu. Paule kontatu zigunean, berak Iratiren inguruan egin nahi zuela urrengo filma, errementari egin ondoren, esango nuke, biok gelditu ginala, bai Juan Luis eta bai biok, harrituta eta gero pozpozik, ilusio handiarekin. Eta bueno, gero pelikulak izan duen arrakasta, pelikulak daukan kalidadea eta horrek izan duen oi hartzuna ikusita ere animatu zanean eta berriro sartu gintu nean zurrun bilontan, ba hori ere eskertzekoa, eskertu nahi diot ere ni egin duen alegina, nola zaindu duen edizioa, eta berriro gaude kalean Iratirekin, eta oain, bueno, irakurle, ikusle, berri den bila. Liburu denda batean, lehenengo aldiz, Irati aurkitu nuenean, ikusi nuenean, jo, izan zena, ai ba, hau. Ez, nik ja komiki zalea, komiki frantsesa belgatare gustatzen zitzaidan, eta bat batean arkitut roi horretan euskal mitologiatuko eta historiako komiki bat. Erosi eta behin irakurrita maite minduta. Ez? Eta, bueno, urteak pasa ala, ja sartuta, bueno, zinema egintzan, da zuzendari izan nahi nuenetik, beti izan nuen buruan, ba, euskal mitologiako pelikula handi bat egitea, bai. Historikoki eta mitologikoki, ez? Eta, bueno, ja errementarirekin enbilenean, josean, ez dakit ze momentuta, baina, zen, ostia, hemen Iratiko komikian badauden daude pertsona hauek, jo, ja, era batean mitologiako iturburu horretara hurbiltzeko dagoen ibilgailurik onena, ez?